Watson, nola hasiko naiz? Ez dakit. Agian oberen aukaeratik astea da, eriotza. Eriotza egunero dago gure inguruan, horretan pentsatu gabe bizirauten dugu. Baina orain, eriotzan pentsatu behar dut, orain hilda nagoelako. Egin nuen azergaitik egin nuen ulertzen laguntzeko egin ditut bideo hauek. Agian zure senideak eta utzi zenuen munduko gauza on pare batzuk gogoratzen lagunduko dizut ere. Ean hori nago adarra jotzen, ni gorrotatzen hasiko zara. De abrua, nik nire aita gorrotatzen dut. Eta bera ez zen poto txiki batetan, nirekin geratu emagaldu odole garri batekin beste planeta batetara doan, 9 hilabeteko bidaia batetan. Naiz eta zuri laguntzarik ez eman, gutxienez, niri hon egingo didate.